Jendeza bildu da atxilotzeko agindua jaso duten segiko gazteen alde gaur arratsaldean Donostian egin den manifestazioan. Milaka lagunek egin dute ibilbidea 8 gazteei elkartasuna adierazteko. Antolatzaileek iragarri dute desobedientzia zibilaren bideari eutsiko diotela, eskubide zibilen urraketari aurre egiteko. Amaieran, herritarren babesa irudikatzeko ekitaldi simboliko bat egin dute. Atxiloketa agindua duten segiko gazteek, zutik jarrita, herritarren txaloak jaso dituzte.